batzu eskas dira oraindik lehen itzulira heltzeko. Eta momentua da jakiteko ekainaren 11an ea pentsatuko dugun bozkatzera joaitia ere. Pentsatzen dugu eta espero dugu hasteko kanpaina hontan zehar motivazio aski eman dugula gure aldetik hasteko abertzale bozkatzeko, Euskal Herria bai bozkatzeko. Baina beste gauza bat da pentsatzea, bezperan badut urte betetze bat, badut besta bat edo ez naiz hor, eta ez dut baita ezpada pentsatu biharamunean bebazirela hauteskundeak eta kausitzen gira batzutan olakoetan hauteskundean biharamunean abian girela begiratzerat, herriko etxeetarat, nor joan den bozkatzerat eta nor ez, eta zonbat sorpresa badugun egun haietan ikusirik hainbat eta hainbat jende abertzale militante batzu hainitzetan ere ez direla bozkatzerat joan, ez azolkeriaz edo ez baitute prokurazio bat egitea pentsatu. Orduan hor, justuki, aste bat, 10 bat egun gelditzen zauzkigu, justuki hori aurretik pentsatzeko. Eta horretarazten dautzuegu, zonbat boz galtzen diren hauteskunde horietan, ez badugu hori pentsatzen. Orduan proposatzen dautzuegu, gaur egun begiratzea zuen inguruan, nor ez den hori izanen, ekainaren 11an, edo zuek ere zer eginen duzuen egun hortan, ea hemen izanen zisten bozkatzerat joaiteko, eta balin badakizue, ezagutzen duzue badela norbait, ez dela hori izanen egun hortan, pentsa, bozkatzea biziki importantia da, eta bozka araztea ere biziki importantia dela. Egizkizue prokurazioak biziki fite egina da, interneten prestatzen aldira, eta gero ekartzen dirat, edo komisaldegirat, edo jendarmeriarat, eta gero hola ez dugu boz izpirik galduko egun famatu eta importante hortan. Bozka abertzale eta bozka arazi abertzale.